Oliba olioa, gurine, margarina, manteka, iruiarrea urtuta, urdaiazpikon grasa urtuta, gehien gustatzen zaiguna. Nik ekilore olioa erabiltzen dut, eta erako zaporez neutrona. Jarriko dugu ekilore olioa kazuelan, emango dio, eta gehituko dio irine. Harina batekin, nahastu eta pixka bat egosi. Egosiko dugu 2-3 minutuz, irinek gordin zaporeak entzeko. Gatzik eta ez da. Ekatza botako dugu bukaera. Behar duen. Bueno, proportzioiko ez ditut esan. Nik erabiltzen dut litro bat esneko, 100 gramo grasa eta 100 gramo irine. Zeliakon kasun, irine horrez erabiliko duke maizena. Irine deseina, eta aldako dut, egurrezko kutsara bat, aluminio zuta da, eta aluminio zutatzen da, eta burdin guztu hartuko liuta bestela. Dale, al fondo. Bai, hau ala dago. Ez duke bate pinportxa dago krema. Baten zaile, eta momentu olio eta irina. Olio eta irina. Bai, beste gabe. Baina dago, ez dauke pinportxa dago. Pinportana askotan izaten da, neurrik ez zitugula fondo erabiltzen. Olio gutxi botatzen badin badiozu, normalena da pinporta gelditzea. Gero, beste gauza bada da, egokina da, ez detalain, hau aurrez prestatu ditzea. Komeni da, edo bai esnea, edo bai ruxe, bitako bat hotza eukitzea eta bestea beroa. Holaik eman badeu, inoiz ez zaio pinporta ikatea. Kasutan bik bero dare, barik ateratzea. Eta hotzen, jarriko zenuke kastuela batek. Bai, hau ingo nuke? Hotzen? Bai, eta hosten utzi. Egin eta gero hosten. Hosten utzi. Esnea berotu, nik normalen esnea berotzen dut. Lehen baten bati azaldu diot, esnea dauke laktosa, eta esneen azukrea. Eta azukre guztik bezala, kazuelan itxetxekin da. Temperatura hartzen duenen, erraikena itxetxekin da. Orduan, zuk esne hotzak kantidade handiek kazuelan hasten badin maztea, normalena da erretzea. Horretik berotzen badin batzu, kazuela zaldatu behar duzu, bero horik entzen duzu, eta ezagoa erretzea. Orduan hau, gordintzapera egin du diau, eta nola neurrik baduzkun, ingo nola esnea, gehituko diau, ruxei. Un gramo litro bat. Bai. Proportzio mantentzeko. Orduan, esne beroa gehitu dio, pixkat barillakin nahastu deu, pinportak ez gelditzeko, eta da, oain, egostea. Eta guztitzen dut zen.